Ongi etorri ikusentzuleok, hementxe gara Ordizian, gaur eskubaloi izango dugu, Ordizia eta Eibarren arteko partida, eta gurekin ditugu Noel eta Aitor, gaixotan ongi etorri. Igor. Bai, egunon. Bueno, zer nolako partida espero dezakegu gaur? Partido nahiko gorra izango dela espero dut, Eibarko nahiko temporada txukun egiten, egi esan, eta hango partidune Ordizi iragazintzen, eta gaurkon emaitza kontrako izaten den, Ordizik iragazten den. Bai, okerrez panago, Eibarrek 4-4 irabazi ditu, edo 5-5, uste, okerrez panago. Bai, Eibarrek partidu guztik irabazi ditu. Eta Ordiziak 3-3 galdu, ezta? Hoi da, printzipioz da, Eibarrentzako partidu errexan bateo, baina, Ordiziko talde beti burruka egiteko, eta nik uste, gaur bai burruka gengo gola. Baina, zer ikusten dugun gaur. Segituan hasiko da partida. Hortxe ikusten ditugu, Ordiziako jokalariak. Bata beste animatzen. Hortxe. Zeleratzen ari dira orain, jokalariak. Hau ez dakit, normala den, o zergatik egiten ari diren, o? Bai, normalen partidutan presentazioa egiten da, guain, ikusi ez esku ematen, bitalde, baina, COVID-en asunto gati, baina normalen betiten da, esku ematei eta nik uste kirol guztietan ez dela presentazioa. Segituan hasiko da partida. Hortxe Eibarreko jokalarien oiua, eta orain kantxara ateratzen ari dira jokalariak, epaia ere prest. Eta edozein momentutan hasiko dau. Esan dugu, partida zaila, Eibar lehenengo da sailkapenean. Eta Ordiziak ez du partidarik irabazi oraindik, baina bueno. Hortxe hasi da partida, eta Ordiziarentzako izango da lehenengo jabetza. Hortxe baloia mugitzen. Lehenengo gola etxekoek lortzen duten. Hortxe erasora da. Eta Ordiziarentzako baloi hori. Hortxe da barura, eta geldiketa ona. Nahiko atake politia egiten Ordiziko, nahiko luzea. Ikusten da landu duela Eibarreko defentsa mota eta ondo. Ikusten da Eibarreko kasko mobilidea handi duela, defentsan eta asko atatzen diela. Pena gola baino zapaldu indo eta Eibarrek atako. Ez da markagailura igoko orduan, gol hori. Marra zapaldu du eta orain jabetza Eibarrentzat. Hortxe, erasora joko du, hortxe doa, zabaldu, eta geldiketa ona orain. Bai, geldiketa ona endo junek. Ezten itxitazeon estremoa, baina, gelditu inbarri baita horiek, zelzai edie. Golik ez oraindik, eta Ordiziarentzako izango da baloia orain. Hortxe, mugitzen. Erasora egin dezakete dozen momentutan, horti, kanpora. Ondo botata zegoen, oso ondo ditu da zegoen baloie, ondo botata, eta kanpoa jonda, baina bota inbarri baita ere kanpotik. Jokaldia bukatzea ere, garrantzitsu izango da. Bai. Horren aldaketa. Eibarrek gola bilatuko da orain, lehenengoa, oraindik ez du golik ikusi, hortxe, erasorako autua, falta. Falta, bai. Hortxe, atera bizkor, eta falta izango da, bai. Penaltie, nik uste pixka gehiago izan zaikera, amarilan bato, ikusita nahiko atzerik teutsi diola, eta nahiko arbitrok pixka falla bindu da. Hortxe, lehenengo gola, Eibarren zako, utxeta bat. Hortxe, orain Ordiziarentzako aukera, ona! Eta gola oso ona. Oso ona hori. Bai. Ikusia hor,
laterala atera indala disuaditzea, eta hor estremok huekoa hortio penetrau dela, eta oso ondo, oso gol politia. Hortxe, beste aldaketa bat egin du Eibarrek orain. Bai, atake defentsa aldaketa egiten dugu Eibarrek. Lau jokalari ateatzen da, ataken, eta beste bat sartzen da. Hoi ordizik aprobetxo egin barko zon, kambio hoi orduekok sortzen die, eta orduan desekilibrio horiek aprobetxo egin barko. Normalen, kambio darenen oso ondo dago baloia azkarri jotzea, zebeiak bitarten aldaketa egite du, eta horrek esan duen bezala, mentaja bat lortu haikezu. Eta baina ordizin defentsa ona, baina hori barre guaindik muitzen baloie. Horti ezake, falta izango da, bai. Falta, bai. Bueno, ordizia behintzat partida sartuta dago. Bai, nahiko txukune, hasiera. Bai, defentsa oso importantea dala partidu hauetan. Eta, bueno, haber mantentzen duen. Hortxe, bigarna. Bai, jaurtik eta kanpotik, baino oso zaie. Hortxe, aldaketa egin dute berriro ere, defentsarako. Bat eta bi. Ea, ordiziarentzako aukera orain. Eta... Bai, pase hona zan, zeleku ez duken pivotea, baina, bueno, batea. Bueno, ordiziarentzako baloia berriro ere. Partida berdintzea bilatuko dute. Ea ba. Eta, falta. Berriro ere, ordiziarentzako baloi hori. Hortxe, erasorako autua. Atzera. Ea, zer bilatzen duten. Eta, gol ona. Oso ondo. Eta bi. Oso ondo moituta atakea esan, eta pizkanaka bi hiru buelta ematen, azkenen hueko lortu du estremon, eta oso politik esan, oso ondo moitutako atakea. Eta gol bikaina, binakoa jartzeko markagailuan. Eta orain Eibar, hirugarrenaren bila. Gazteko esan ezen ternuka. Hortxe, erasorako autua, hortxe doa. Ea ba, jaurtitzeko aukera duen. Falta. Falta, baina nahiko txukun, Ordiziagoa defentsan, Eibar oso ondo aida baloie muitzen, baina Ordiziko defentsa laguntzak ematen, eta oso ondo, eta guain baloie lapurtu, eta aukera daukie aurretik jartzeko markagaiun. Bai, lortzen duten etxekoek aurretik jartzea. Bi eta bi. Hortxe doa. Falta izango da. Ikusten da, Eibarreko oso ekipa handia hiela, Ordizkoekin konparauta, eta hor 1 kontra 1 baloia moitu be lan asko oso gorrak izan behar diela, eta hor ikusi da berriz kilotan eta bai alturan eta irabaziken diela, eta hor baloia azkar moitu beharko duen tiro garbi lortzeko. Ba, bueno, ea ba, aurretik jartzea lortzen duten, etxeko taldeak. Hortxe bilatuko du, hirugarrena, eta gola. Ba, oso ondo, oso ondo. Min asko haidi egiten, pilotekin asko haidi bilatzen. Eta guain oso ondo atea da. Falta hori. Bai, falta. Ba, ondo, Ordizia lehen minutuetan, 3 eta 2. Bai, maia defentsan egun eman barra duke. Nahi bai partidu irabazi. Baina guaingoz oso txukun atzen. Bai atzen eta bai aurren. Bai, barrentzako aukera orain, ea. Doblea sartzen da. Eta galdiketa ona orain. Eta oso ona. Oso ondo portera, kontratakea. Oso ona ere bai. Eta gola. Eta oso ona. Eta bi. Oso ona. Azkenen gola hauek oso horrezea, ze portera garatzen no. Kontratake azkarra eta gol bat 5 segundutan. Oso ondo. Ordizik hor aprobetxo barra duke, bai kontratakak eta atake azkarrak, bai estatikon geixo kostatzen zaigu, bai ekipo honi eta bai Ordiziko kategori guztietako ekipoi. Eta hoi, ordu hori landu inbarra dute. Ordiziaren jokak hori izan behar du. Hortxe, hori ere ez du asmatu. Oso ondo. Eta orain, bueno, 3 gora jartzeko aukera. Hortxe, Ordizia baloia mugitzen, ea ba, 3 gora jartzeko aukera duten. 4 eta 2. Horrek esan duen bezala den, baloie mugitu inbarra duki ez, defensa oso handie daukie. Behizet. Marra. Ona zan, baino barruti junda pivotea, eta baloia Eibarrentzat. Orain aukera Eibarrek izango du. Eta geldiketa ona, baina. Geldiketa ona, bai.
falta izango da. Eta beste aukera bat izango du Eibarrek. Markagailuan gerturatzeko. Hortxe, baloiarekin Eibar orain. Ea, zer bilatzen duten. Oso ondo Ordiziko defentsa, oso ondo askuratzen, laguntzak emanez. Zalantzak sortzen Eibarko taldeari eta gola orain. Bai. 4-3. Hor komunikazioa falta izan da, bat atea da, urrengoare bai, eta orduan atzetio irabazi die, Bizkarra irabazi die, eta pena bat egia esan. Gain Ordizia atakatzen. Bueno, asmatzen duten orain, falta. Hortxe atera. Ea ba, 5 sartzeko aukera duten. Hortxe da, area atzean, lasai orain. Orain bilatuko dute, baina... Pibotei pasatzen asko hile saiatzen, baina hor baloia moitu gabe eta, oso zaila da, oso zaila da. Lehenengo baloie moitu barra aukie, gaina defentsa hau eukita, bain baloie galdu du, mozten duen kontratakea. Orain kontrara Eibarrentzako izango da, eta eskerrak ez duen asmatu. Hori da, eta beste atake bat Ordizentzat. Hori da. Orain Ordiziantzako baloia, ez dakit zer aldaketa bat egin nahi zuten, baina... Bueno, Ordiziak 5 bilatuko du, Eibarrek ez du asmatu. Hortxe, erasora joko du. Eta... falta. Hortxe, Bizkorra atera. Ea zer bilatzen duten etxekoek. Beste falta bat. Hortxe, baloia mugitzen orain alde batetik bestera. Eta falta izango da baita ere. Pasibo ondare guain, Ordiziko taldea. Eta... Bandizik Segito, pasi dauzkide, eta. lau. Hortxe doa, eta gola! Eta oso ona, bai, pasibo egon da. Oso ondo estremoa. Eta 2 gola markagai. Hori da, 2 gora mantentzen da. Eta ez da gutxi. Bueno, Eibarre bilatuko du orain, 4. Esan Ordizik ataken eta defentsa nivel hau lortzen badu mantentzea, partida oso politxe eta oso goratu ikusiko dugu eta agerrola izango da. Bueno, hor iritsi da Eibarren 4. Opa. 5-4. Nahiko berdinduta guangoz, partidu, Eibarrek defentsa aldaudo, 6-0 batetik 5-1 batea ikusten da Mairue adelantauta jarri dela. Hor Eibarren punto fuertetako da. Defentsa mota hau eta Ordizik guain gehiago kostauko zaio baloia moitza, egia esan. Nik uste ikusi duela Ordizi oso ondo aizala baloie moitzen. Eta horregatik io duela 5 bata. Azkenen baloi hori bazaiago izatea moitza. Eta guain tiro oso garbi eukido estremo, baino postei eman dio. Hortxe ikusten dugu, Zutoinarea. Eta horrein Eibarrentzako aukera izango da. Ondo geldituta. Ordiziko porterak. Baina baloia Eibarrentzako izango da. Eta ea ba. Eibarrek aukera orain. Eta Igorrek esan don bezala, defentsa mantendu behar du. Ritmoa eta intensitatea aukerak eukitzeko partidun. Baina, bueno, partidu luzea da eta bandik asko. Falta dirazi du. Hortxe atera azkar. Hor, bilatuko dute. Bola, Eibarrekoek alde batetik. Oso ondo portera. Nahiko itxita zeon estremoa. Baina eskubide da eta horti zaila da behaintzako. Baina porterak ondo bai paratzen lehenengo paloa eta 3tik 3 paratu ditu. Bai. Beste aukera bat Ordiziarentzat aldea zabaltzeko, bira. Aldaketak Ordizin guain. Ea, 5 bateko hori
Gara aldaketa hauekin maila mantentza lortzen duen, eta Ja. Hortxe baloia mugitzen orain Ordizia. Orain zailagoa da barrura sartzea. Hortxe... zer bilatzen duten. nahiko ataken momentu hauetan. Faltakin pixkat Bai, ez. astu die, baina, bueno. Falta orain Ordiziarentzat. Hortxe atera Bizkor. Hortxe doa, falta izango da. Ondo, eta pasibon sartu die Ordiziko taldea. Azkar bukatu beharko dute jokaldia. Bota. Bai, denboratxako bai. Ibarrentzako baloia orain, 5-4. Aldaketa baita Ibarreko talden. Eta berdinketaren bila joango da kanpoko taldea. Ordiziak ondo defendatu beharra duka. Hortxe. Falta izango da. Oso ondo defendituta hor. Eta falta Ibarrentzat. Ibarrentzak aukera izan daiteke. Horti bota, eta ondo geldituta. Oso ondo geldituta, bai, baina osko aia laguntzen defentsa. Bai. Eta horregatik, gehiago paratzen du porterak. Bostuta lau, Ordiziarentzako aukera orain, berriro ere aldea bira zabaltzeko. Guain pivotea pixka dateatzen du 5-1 muitzeko. Baina ez du ezer lortu. Kostatzen ari zaie pixka horrekin. Lortzen duten. Eta horrek esan duen bezala pixka ataskauta dara guain. Eta beste baloi baldu. Ibarrentzako kontrara eraso orain, aukera izan dezake, baina ondo, falta egin. Oso ondo moztuta, bigarren olea da hoi, eta guain ataken estatiko atakako da Ibarrek, eta hor Ordizik guain arteko nivela mantentzen bado, aukera gukoitu berriz baloia rekuperako. Ibarrentzako aukera, asmatzen duten, ez da. Kanpora. Ez da, biltzafine erasoan. Eta Ordizia defentsan ere ondo hori da. Eta hortxe 5-4. Ez da moitzen markagailu azken minutuetan. Ordiziak aukera duen orain, 6. sartzeko. Eta hor lapurreta, kontraraso izan liteke. Ondo. Eta ondo galduta baloi hori. Bereskuratu du, eta orain bai. Orain asmatu du. Nahiko nasia kontratakea, aukera auki Ordizia baloia lapurtzeko, baino galdu indu azkenen eta Eibarrek berdin du indu markagailue. 5-5, eta orain, falta Ordiziarentzat. Zer bilatzen duten orain, etxekoek. Hortxe da, aukera, eta gola! Oso na, bai. 6-5. Ikusten da Ibarrek defentsan, aparte 5-1 gain, lateralak bai profundidad ondi ematen diela atakei, eta hor Ordizik komplikatzeko ikutzen ditu, baina, bueno, ikustea aurre atatzen ari dela partidu, eta partidu por egin ikusten guain arte bintzat. Hautxarte askatu dute, okerrezpanago. Eibarreko taldek eskatu hautxartea. Ordizia oraindik ez da markaga joan atzetik joan, okerrezpanago. Une oro aurretik joan da. Bai, berdinketa, baina denbora guztien aurretik. 6-5. Eta nabaritzen da, 5-5 gehiago kostatzen dela, barura sartzea batez ere. Bai, nabaritzen da, bai, baina bueno. Baina, ez da biltza bezki. Eibarreko ekipo guztik nivela handi edu 5-1 defentsa hortan, eta orokorren ekipo guzti asko kostatzen zaie defensa hori atakatzea. Eta, bueno, hauek ere estie gutxigo, eta hori da. Horrei aurreitea eta partida aurre atatzea. Atezainak ere gelditu ditu, hor 4-5 bukaeran. Eta, bueno, hortxe berrekin diote lehen zatiari.
6:05 markagailuan. Eta ea eusten dioten Ordiziarrek. Markagailuari. Horan Eibarrek izango du erasorako aukera. Hortxe, hasiko da berriro ere martxan jarriko da partida. Eta Eibar orain baloiaren jabetzarekin. Baloia mugitzen, alde batetik bestera. Hortxe, erasoara gerturatzen. Hortxe doa, eurti dezakez, zirik egin du. Oso ondo Ordiziko defentsa, laguntzak ematen, dana batea baskulatzen. Eta Eibar arazokin sartzeko. Bai, ez da bil. Eta baloie galdu dute guain. Aukera orain Ordiziarentzat bira joateko berriro ere. Ez da biltza eroso, Eibarreko jokalariak. Asko kostatzen zaie, estatikon 6-6-en kontra atakatzen dutenen. Asko kostatzen zaie, atake askotan, hueko bat bilatu du eta sartu indie, baina bestela oso zaie daukie sartzeko goengoz. Bueno, zazpigarrena sartzeko aukera orain Ordiziak. Esmatzen duten. Hortxe ondo sartu da barrura, eta falta izango da. Bizkorra atera. Zer bilatzen duten. Hortxe. Eskanak agerturatzen doaz. Baina, baloia galdu du orain. Eibarrentzako aukera izan daiteke, kontra erasoa. Ea, asmatzen duen, eta bai. Eta gola, bai. Ez du barkatu. 6-6. Azkenen baloi horiek galtzen baituzu, azkenen normalena da, behaiek kontratake bat itea, eta gola sartzea, orduan kontuz euki barrio, Ordiziko taldea baloi horiekin. Eta hortxe Ordiziarentzako aukera orain. Oso ondo pasea hor pivote eta falta. Falta. Orain. Baloia mugitzen Ordizia. Kontuz. Ordizi permutak inazten do atake gehienak alde hontan. Eta alde hontan azten atakatzen eta superioria biatu nahi due beste estremon. Hasieran lortu due, baina guain asko kostatzen zaie eta pasibon dare sartuta. Falta eta pasibon zeitze due. Azkar ukatu beharko dute hori. Beste falta bat. Falta bat eta pasibon zeitze due guain dira. Bota egin beharko du. Azkar. Pasea. Eta ez bagitze pitau donor arbitrok. Falta edo. Hortxe aukera. Eta Giro oso na, retxafea hori zina eta oso na, bai. Zorte bixo bat izan du hor. Esan lateral tiro zuzak izan zua, bere aurkarie baina bastante altu gazan, baina oso tiro txukune lortu du eta baina retxazea hori zin alde eta gola. Ezin da gehiago ez dago. Gol bikaina. Berriro aurretik, Ordizia, bat gora, 7-6, eta orain Eibarrentzako berdintzeko aukera. Hortxe, bilatuko dute berdinketa, falta bilatzen ari zen Ordizia, ondo orain. Eta oso ondo portera. Eta baloia galdu du. Baloia galdu du. Hor iritsi daiteke berdinketa, bai. Eta lehen esan duen bezala, baloi horiek ezin dira galdu, ikusi den bezala, azkenen baloi bat galduta, normalen gola kontran izatea, eta azkeneko bi gola izan dire eta kontuzuk ibarru baloi horiekin. Ze defensa oso txukuna haite gue, paurtera paratzen dut, azkenen gero hor pase batekin baloi egaltze gue. Zazpina, partida parekatua. Eta Ordiziarentzako aukera orain berriro ere aurretik jartzeko. Ea lortzen duten. Kontuz orain hankan eman dio. Beste kontra esak, oso ondo bereskuratuta orain. Oso ondo bereskuratuta. Falta. Ea berriro aukera. Epa. Nik uste hor falta ondala. Zeibarreko jokalarik Ordizikoa butza dio, eta urrea jonda baino.
Fuera pitado. Baloia Eibarrentzat eta orain lehenengo aurretik jartzeko aukera izango dute. Hortxe da, baloia mugitzen lasai. Orain bilatuko dute. Epa, alde egin dio. Hor iritsi daiteke eta lehenengoz aurretik Eibar orain 7-8. Orain ordizik, nola, Eibar aurretik jarria markagailuan, tiempo muerto askado, bueno, gauza batzuk zuzentzeko, nik uste batez ere defentsan, bi baloi galduta eta pixka jaitsi du eta aurretik jarri da Eibar, baina, bueno, hortxe da guanik partidue, asko falta da. Pena, galdutako baloi horiek gero ordainduko dira. Bai. Baina, bueno, ez da biltza gaizki. 7-8, orantxe jarri da lehenengoz aurretik markagailuan Eibar. Partida nahiko orekatu ikusten ari gara. Eta hortxe ikusten ditugu Ordiziako jokalariak hizketan. Eibarko akalare, ez dakit, espero zuten hain partidu zaila, baina... Egia esan nik uste dut Eibarreko ez zola espero Ordizik horren beste denboran aurreitea, nik uste dut partidu erreixagoa espero zutela, eta espero la segitza partidu guztien, ez? Ordizik egurre matea defentsan, ataken guaingo hasieran egia esan hobetu ibili die, kanbiokin eta igual pixka jetxin du, baita bai 5-1 horrek asko afektatzen du, eragin handia izan du, eta bozinko guain tiempo muerto ontan, igual atakentzako zehozte esango ziren, kaben bat, eta guain erreixago atakatzen den. Eba, Ordiziak joko amarri balea, 7-8, orain berdinketa Ordizia bilatu behar du. Eta ze pasatzen den. Hortxe, baloia mugutzen Ordizia orain. Erasorako auto egingo du, hortxe, ez du asmatu, nahiko xua botatu baloi hori. Bai, eta baloi egazeko gaine barrek, zer etxafea, lau jokalari area barrun sartu du, eta hor du baloi hori zintzako, eta beste atake bat, markagailu berdintzeko. Hori da, markagailu horrekatzeko aukera orain, Ordiziak kontuz baloi hori galdu gabe. Hortxe izango da aukera. Lekue bilatuta. Ez du asmatu. Oain ikusten da Ordizik kanbiokin ditula, eta ekipo askoz mobilagoa sartu dela, primera linea askoz azkarragoa, eta ikusten honek aukera gehiago ematen dizkiola Ordizin ataken, hori esan. Eibarrentzako orain aldea zabaltzeko aukera, ea defentsan sendo ibiltzen diren etxekoak. Hortxe baloia azkar mugitzen orain Eibar. Hortxe aukera izan dezake. Zabaldu. Beste aldera mugitu. Ea zer bilatzen duten. Falta. Hortxe atera azkar falta hori. Epa, ez tira ulertu orain. Galdu du Eibarrekok. Eta Ordiziarentzako. Oso defentsa hona Ordizina egia esan, eta... Baloia galdu du Ordizi, baina Eibarrek bereze galdu du, eta hortxe aukera, ez da ere. Ez da biltza asmatzen orain, azken aukera honaz. Eibarre behize galdu baloie. Aukera kontratak atea do, baina bere taleko jokalarik ez dugu behi da, eta kanpoa zuzenen. Erotu zaigu, azken minutu hauetan, partida. Hortxe Ordiziarentzako aukera. Epa, berriro galdu, eta orain kontra erasoa. Bakar-bakarrik atezainarekin buruz buru, eta barura. Esan momentu honetan azkeneko lauatako bastante erok izan die, pixka partidu berriz asentatzen dan, eta atake luzeixego lortu dituen. Partida erotu zaigu momentu batean. Eta hortxe Ordiziako entrenatzaileak ere lasaitasun pixka bat eskatzen zuen. Bi gora orain, Eibar. Berriro partidan sartzeko aukera duten Ordiziarrek. Eta falta izango da hori. Estremoa bakarri zeuken, baina ez du ikusi, baina alare oso ondo atakauta guain Ordizi. Epa, berriro buruz-buruko bat izango du hor bakar-bakarrik atezainarekin. Eta ezin. Zinen. Akatxikiak ordaintzen ari da orain. Galdu horiek azkenen gehienak kontratakek izaten die eta gol errasoa die.
Falta izango da orain Ordiziarentzat. Lapurreta asko azkenan aldean ikusten ari gara. Ea ba. Bai, Urratxak. Azkar atera du Eibarrek. Ea ba, kontuz. Eta, nola bota du baloi hori? Eta gola. Bai. Oso postura arraroan bota du, baina Bai, postura oso arraroan bota du. Baina sartu da. Botekin junda eta portera gai zaiek bidu hor. 7-11 lau gora jarri dira orain Eibartarrak. Ea ba, Ordiziarentzako baloiaren jabetza orain. Ea markagailuan gerturatzea lortzen duten, eta orain baloia lapurtu berriro ere. Mozten duen kontratakea. Eibarrentzako aukera. Eta gola. Baina zer adierazi duen, edo? Bai, gola izan da, guain, petxatzen nahi. Gola. Bai, 2 minutu oso, klaro, biztan die, kontrataken. Heldu indio. Eta 2 minutu bankilloa horriziko jokalari. Eta guain 2 minutu gutxigo gino horrizi. Aber nola gestionatzen duen bai atakea eta defentsa. 7 eta 12. Bai, pixkat urrundu die guain. Bai. Eibarreko taldeek. Pena, lehen zatiaren amaieran. Bai, ze nahiko talde, Bai. bueno, nahiko lehenengo zati txukun hain du, eta pena bat egia esan. Ikusten da Orditziko kataken, ja, denbora aurrera junda, ja, nekatzen nahi diela, eta pazientzia galtzen pixkat ataken. Atake hasieran atake asko zuzego zituzten, eta haueko gehiago lortzen zituen. Berriz bideo lortu beharko zuen, ez? Hoi gehiago atake lan dugok, eta gol errexak lortzen. Tiro errexak inez da hoi. Bai, pazientzia. Eibarreko defensa oso handi da, bueno, oso handi da neskak, eta hor baloien muitu barra bestela oso zai da. Ara, ze gola sartu Eta guain gol oso politi Eibarrek, estremo tio. Gainetik. Hortxe. Eta guain atake luze bat behar dordizi, zeba gutxi gindare. Gutxi dago. Eta atake luze bat behar du, pasibo arte. Ea ba, a ber, pixka bat gerturatzeko aukera duten, lehen zati amaitu baino lehen. 7 eta 13 orain, eta? Eta urratxa, beste baloi bat galduta. Hortxe beste aukera bat, beste bat sartzeko, eta bai. Eta beste kontratake bat. Konzentrazioa galdu ote duten, pixka bat. Bai, nik uste azkeneko 5 minututan pixka partidu jundiela, 3 baloi galdu dituzte, 3 kontratake, eta nik uste hortik jundala bantaia Eibarrentzako. Eta guain ikusten duen bezala atake oso nasik, bat gutxigo dare. Eta aldea mantatzen duen deskansoa jun baino deno, gero, bueno, bigarren zatin saiatzeko gerturatzeko. Baina ba, 7 eta 14 orain. Bikoitztu egin dute. Bat gehiago Eibar guainik ataken. Ondo gelditu oso orain. ondo portera guain, oso importantea para hau. Eta guain esan duen bezala, ordizi atake luzea inbarra dugu, ze guain bat gutxigo egin dau. Presio gabe, baino ikusiko dugu. Ea ba, hortxe aukera izango du, ea lortzen duten. Oso na. 8 gola sartzea, eta galdu egin duen berriro ere. Bidoaz. Saiatuko da, mozten. Bakarri joango da, eta zutoinera orain. Eta kanpora, bai. Bai, kanpora dotago. Bueno, azazpiko aldea mantentzen da. Eta orain bereskuratu du. Jokalaria. Dana, dare berize, 6-6 en kontra. Eta ber, notzen gol bat ordizi. Hori da. Ze azkeneko 5 minututan ez gol izartu. Bai. Bueno ba, hortxe gutxi falta da, eta beste lapurreta bat. Guain lapurreta ugari ikusten ari gara orain. Moztu due kontratakea guain, oso importantea. Ordiziarentzat izango da. Ea, bintzat bat sartzen duen, lehen zati amaitu horretik. Hortxe, oso na hori. Bueno, finta oso nahi indo, hori da. lekue ikusi dut, asartu indo, eta gol importantea psikologikoki hori da. Aber, defensa hon bat iten duen guain, minutu bat faltan. Lehen zati amaitzeko, Eibarrentzako jabetza orain, 8 eta 14. Orain Eibar presari gabe.
lasai, denbora guztia agortu nahian, hortxe, erasorako autua orain, ea, falta. Hortxe, azkar atera, hortxe izan ez daki aukera Ibarrek, eta... Falta, bai, a ber, aguantatzen duen. Hogei segundu falta dieguain. Nik uste pasibo ondare Ibarrekok. Eta gola. Azkeneko aukera, 10 segundu. Azkeneko atakea horrizik, a ber, denbora Matillon, 7 segundu, elitzei. 2 segundu, urrutiti jaurti. Tiro oso luzea. Pixka gehiagorako denbora bat zuen, baina bueno. Bueno, esan daike, lehenengo zatin bi orditzik ataken bi partido oso desberdin euki ditula. Lehenengo 20 minutuko arte nahiko txukun atako oso ondo, eta azkeneko 10 minutu asko gehiago kostau zaio. Baloi asko galdu ditu, eta hor ikusten azkenen Eibar markadoren pixka aldendu indala, eta a ber guain bigarren zatin gerturatzen lortzen duen orditzikok, eta hor nahiko lan eukiko du, egia esan. Bai, partida hasiera txukuna izan da Ordiziaren partetik, defentsan eta erasoan oso ondo, baina gero ikusi dugu azkeneko 5-10 minutu horiek, bueno, hortxe aldean nabarmen zabaldu da, 8 eta 15, baina bueno, oraindik beste ordu hori geratzen da, eta bueno, ratxa bat hartu ezkero, agian gerturatzerik edo izango dute, hortxe ikusten ditugu errepikapenak. Hasiera benetan ona izan da Ordiziarena. Bukaeran gehiago kostatu zaie. Eta bueno, Ibarrekoak orain lasaiago egongo dira agian. Ikusita nola bukatu duten, nola hasi den partida eta nola bukatu duten lehen zatia, bueno, bintzat hasitasun puntuak izango duten. Kostatu zaila partidun sartzea, eta nahiko berdintuta jundien lehenengo 20 minutu, baina gero azkeneko 10 minututan, ordizik baloi galdu ditu eta horrekin min asko egin duen. Eta bueno, a ber guain bigarren zatin Ordiziko taldea ataken hasieran bezala moldatzen da, eta defentsa mantendu nik uste, bueno, gauzak hortxe orain ikusten ditugu, Ordiziako jokalariak bata bestearekin izketan. Eta guk orain iragarketara joango gara, eta segituen izango gara bueltan bigarren zatia ikusteko asmoz. Gero arte. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten Ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da Ordiziarren izaera.
irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da Ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Bueno, hemen txegara bueltan, segituan hasiko da bigarren zatia, 8 eta 15. Eta hortxe, Eibarrek ekingo dio baloiarekin bigarren zatiari. Ordiziko taldea hasierako defentsa egiten duen, zen maila oso ona eman due. Eta horregatik junda markaio berdin duta. Hortxe Eibarrentzako aukera orain, jaurtiketa ona, baina zutoinera. Eta orain aukera kontratasorako, oso ondo utxita goloi hori, eta gola. Oso ondo. Bueno, bigarren zati hasteko moduena bintzat. Hoi da, bigarren zarie hasteko moduko bena. Gol erresa. Defentsa oso ona ez da izan, nahiko gol erresa lortu du, baina, bueno. Postere jolaztu jendu eta azken postea junda retxazte hartu eta kontratak eta oso ondo. Arrola egiten da. Bueno, Aseira orain aldea eta aukera Eibarrentzat izan daiteke, hori asmatu. Oso ondo bilatu de hor pivotea indute permuta bat, behize baloia lateralai eta pivotea bilatu dute. Ordiziarentzako aukera orain berriro 10era iristeko. Eba. Hortxe, baloia mugitzen alde batetik bestera. Eba, orain aukera, ez du ondo fuerte bota, baina falta izango da. Amargarren abilatuko du Ordiziak. Eba, hortxe, baloia galdu du, ondo berreskuratuta. Eta beste aukera bat. Beste aukera bat, hori da. Hasieran esan duguna, Eibarreko defentsakin oso ondo muitu barraukie baloie. Bestela zai eukitzen du, aire zaiatzen bat-baten kontra egiten, baino oso zai da behaientzako. Bain pasibon sartu die. Ba, segituan bota beharra dute, hortxe falta izango da. Bai. Ja, ba, azkar jokatu beharra dute. Hoi da, jartiketa behar dute guain. Hortxe... Eta gola! Baina, zapaldu egin du. Bai. Ba, ez da igoko markagailura hori. 9:16. Pasibon da baloia boten barazuen bai edo bai, eta bueno, azken nahiko fortautetzen da tiro eta zapaldu egin du. Eta asmatu du, baina marra zapalduta. Eibarrek aukera, aldea are gehiago zabaltzeko. Hortxe doa, eta gola. 2 minutu. Eta 2 minutu bai. Ze tiroa botatakon, besotik heldu dio. Eta 2 minutukin zigortu diote. Ba, bostekin geratuko da notizia. Orain denbora luzez behintzat. Hoi da, guain atake luzea behar due. Guain Eibarrek lau bia jo defentsa. Baloi lapurtzeko. Ikusten da lau bi honekin, Ordizi bilateralekin bakarri da jolasten, bi hoiei bastante presioa sartuko die eta oso zaila izango da baloia moitzea. Hortxe Ordiziak aukera orain, eta ondo. Oso ondo moitu duen, pivotea bilatu eta gola. Bueno, behintzat bostekin sartu dute, eta? Eta guain maien egon dire arazok, ez dakit denborakin, no? Ez dakit, ze pasa den hor? Ikusten da, markagoren Ordizik 10 gol sartitula jartzen da, eta berten hor 11. Ah, bai? Hoi izango da arazoa. Arraroa. Ba, ez dakit zein izango den ondo dagoena. Hoi da, ez dakit 10 edo 11 doan. Markadorekin arazok. Denbora ere. Bueno, markagailuarekin arazoak orain. Ez dakit zer egingo duten.
Vale, hortxe. Orain izalantza ditu. Orain zizagantza ditugu, bai. 10-11 izango dute, baina bueno. Eibarrentzak aukera orain. Hortxe, eta ondo horita. Eta oso ondo estremoa hor, bat abita alten sartzen. Eta gola lortzen. Eibar orain. Bueno, hortxe Ordiziarentzak Oso ondo, aukera. Ordiziko eta gola pivotea. ona, Pivoten aldetik oso ondo burrukauta hor, oso zaila ezan junda bakarrik dean aurka eta ondo atazaio. Lehen goleok oso importante dira. Ba, 11 eta 18 izango dugu. Bai, zazpi, bera guandik Ordiziko taldea. Ea ba, Eibarren Bat gutxi aukera guandik orain, atake. ondo. Oso ondo hor. Ordiziko jokalaria. ondo bereskuratuta. Guandik bat gutxi gokin. Beste aukera bat Eibarrentzat. Hortxe. Pasibo ondare guain, tiroa Bota behar beharra du, ondo gerituta. Portera paratu Oso ona. Eta Eibarrek eguiko du guandik bat oie. Eibarrentzak aukera, baina demora askorik ez dukiko. Hortxe, Iriarteko baloia erdira. Berriro zabaldu. Erasora egingo dute orain. Aukera izan dezake, galiketa ona. Oso ondo, eliketa ona, baino falta egon ba. Beste aukera bat. Eibarrentzat. Hortxe doa, kanbotik. Epa. Ordizin defensa oso ona. Azkar mugitzen orain. Urratsak. Ondo bereskuratuta orain. Naiz eta bat gutxi gokin egon defentsan, Hori da. oso ondo baskula du eta azkenen baloi lapurtu du eta aukera 6 goleta jartzeko markagailun. Hori da, 11 eta 18. Honen 12 uste dut ez? Behar luke, 12 eta 18 beharko luke. Dena da, berriz Ordizin aldetik, eta ikusten da Eibarrek defentsa aldo dola, berriz denak atzen sartu ditula 6-0 batekin, eta Ordizik hasiera baten defentsa mota honekin erreztasunak egituen. Aber, guain erreztasun horiek lortu dituen eta gola sartu dituen. Bueno, aukera baina Ordiziaren zatxeira jartzeko. Ea, asmatzen duten. Hortxe, baloia mugitzen, alde batetik bestera. Giatu beharra dute. Hortxe doa, ez du Oso asmatu ondo. zutunera orain. Ondo bilatuta, estremoa, baino Eta kontuz orain porteran aldaketa geldiketa guain kontratakea. Eta Eta falta. penalti. Bai, Penaltia. bai. Ikusi da Ordizi kambio defensa ataka izala egiten Bai, eta bai. eta Eibarreko saskarillo dola eta igual kambio egin beharren Ordizikoa defentsa sartu beharko zala. Eta hortio lortu du eta azken penalti hau. Hortxe, penaltia barrura, 19garrena, Eibarrentzat. Orain 8 igo da alde hori. Eta Ordiziarentzako jabetza. Sei minutu bigarren zati honetan, 11 eta 19. Eta kontuz orain, baloi hori galdu gabe. Bueno, Ordiziarentzako aukera izan daiteke orain, venga. Hortxe are hartzean, ona! Jaurtiketa oso ona, baloi oso ondo mugitu due, pare bat cruce, eta gol oso polike. Ba, 12 eta 19. Venga, puntua gehiago behar due defentsa Ordiziko taldea, nahi badue markau bien gol Eta batzuk. atezaina aldatuko du. Hori da, tezaina aldatu behar du Eibarrek. Hortxe, Eibar erasorako egingo durain, hortxe, oedeki Oso ondo geratuta. Ordiziko portera, Eta baloia Ordiziarentzat edo. Giro retxazen Eibarreko jokalari eman diola eta orduan baloia Ordizintzako. Bueno ba, Eliketa oso ona, ze tiro oso librea zeuken estremo. Eta aukera Ordizintzako 6 gol eta hori da, urratsak bai. urratxak. Bai. Bueno, ba, ez du aprobetxatu aukera hori, kontuz orain, Kontratakea Eibarrek, ondo egindako oso falta, ondo eldituta eta berreskuratu indu baloia bize. oso ondo, Eta oso ondo, bai. Beste aukera bat, 6 goleta sartzeko. hori da. 6ko tartearen bila orain. Ordizia, asmatzen duten. Hortxe, falta izango da.
Eta listo, atera du. Ordizia seira jartzeko asmoarekin. Falta. Ja ba, zer bilatzen duten. Hortxe, baloia mugitzen, aurrera doa. Falta. Hor, baloian zirkulazio segiezkeo, superioridad lortuko zen Ordizia, baina, bueno, jokalarik azkenen deziditu do moztea zirkulazioi eta, bueno, falta bat izan da. Ba, bueno, beste aukera bat, ea ba, asmatzen duten, oraingoan. Beste falta bat. Seira jartzeko aukera, Ordiziarrentzat. Hoxe egin dio. Beste aldera mugitu Luzegi. Pase kaskarra eta Baloie galdu du berrize. Luzegi joan zaio hori. 12:19. Aibarrentzako aukera orain. 20ra iristeko. Hortxe dira baloia mugitzen Bizkor. Jaurki, baina falta. Hortxe beste aukera bat Eibarrentzat. Jaurtik eta baina kontratakeko aukera guain Ordizik. asmatzen duten oso ona, aukera izan dezake eta bai. Eta barrura. Oso rezepzio zaiezan. Nahiko jokalari zituen gainen eta bueno, oso ondo nahiko arriesgatu izan da pasa, baina oso ondo atera azkenean. Urte eman dio, Eta porteran pase oso ona baita ere, kontu neuki bar da. Bueno, ba, seira jarri dira. Tamina hartu du orain. Eibarko jokalariak eskuan, besoan. Bueno, 13:19. Hortxe, baloia mugitzen Eibar orain. 20. abiatu nahian. Kanpotik ez alde batera ireki. Atzera. Hortxe bilatuko du. Eta gola. 13:20. Zazpiko alde orain berriro. Hori da, oso ondo mugituta baloia Eibarrek, 1 kontra 1 nahiko potentea eta barrura. Ba, Ordiziarentzako jabetza izango da orain. 10 minutu. Berriz egin du, bost batea defentsa, ikusten zuen bezala, beti 13 jokalari da hor. Aurrera xeago. Ja, ba, nola bukatzen duten jabetza hau. Baloia mugitzen, orain Bizkor. Etxeko taldea. Hortxe are hartzean, barrura sartuko da, galdu egin du baloi hori. Galduta. Eta faiak ez du zer ikusi. Falta bila junda, baina bueno, arbitroak izan iruditu eta baloia galdu da azkenean. Ba, aukera Eibarrentzat orain. Kanpotik egin dezake Jaurtik eta kontuz, mina hartu du hor, hankan. Baina Ordizik ez do aldaketa egin atake defentsan, baino kontratakea gelditu du. Aukera Eibarrentzat orain, kanpotik Jaurti eta barrura. Tiro oso on apoio nor 7 metrotan. Eta oso zaie porterantzako. Ba, 8 igo zaigu aldea. 13:21. Amai minutu jokatuta. Permuta bat alde hortan, hola hasten atake gehienak Ordizin. Aukera orain Ordiziarentzat, falta. Nahiko nastuta orain. Oso zaila da hor erditio sartzea, Eibarreko jokalarik oso handi die eta pisu auzkoak bie. Eta saiatu harraukie baloie gehiago muitzen, eta estremota iristen. Tiro horrez bat bilatzeko. Hortxe bilatuko du agian, ez zin izango bilatu. Eta Farka holik eta pixka gehiago ere bai. Baina harritontzako falta bat harri. Bueno, Ordiziarentzako baloia berriro. Hor ikustez du beste permutat, lateralen, estremoa doblea sartu da. Hor bai, lortu du, buelta ondo manda, baina tiro naik ez zaie hor, baina bueno, saiatu inbarra da.
eta beste aukera bat ibarrentzako markagailun Hori da, pixka gehiago juteko. aldea gehiago zabaltzeko. Ibarrek orain, baloia. Mairu eta Hain hogeita ikusten bat. da partiuko ritmoa nahiko Etxi da bai. hori da, nahiko jeitsi da, oso motora da guain. Nik uste markadoren hainbeste aldea daula, bi talde ja pixka jeitsi duela. Baina, bueno, bukaera arte burruka eta badarra, eta falta hor. Ibarrentzako aukera orain. Ea, kanpotik bilatuko duen edo. Oso ondo hor kontaktua, horriziko defentsa. Oso ondo intensiarekin atea bide behize defentsan, nahiko na. Oso defentsa ona ez, Noel esaten nahi da bezala, intentsia puntu bat dio ematen do, eta oin pasioan sartu die, eta gola, Eibarrentzat aldeko gola. Zena bat, hori esan, pivotek nahiko ondo zirkulo do, eta pasea oso nahi izan da hori esan. Eta gola Ba, bueno. Aldea zabaltzen ari da orain Eibar, 13-22, bederatzira. Seira jarri da horriziko taldea, baino Eta orain hiru pasu utxeko txarra. partziala eta guain baloie galduta behize. Ez da biltza fin orain. 13-22 eta jabetza Eibarrentza berriro ere. Eba, Eibarrek 23 bilatuko du, Urratsak eta falta eta baloia Eibarrentzako behize. Hortxe atera Eibarrek, beste aukera bat izango du. Hankan Hankan. eman dio horriziko jokalari eta beste aukera bat guendik Eibar ataken. Hortxe baloia mugitzen orain. Hori da, baloia oso ondo mugitzen. Baino barrutik zirkulatu pivotea eta area. Uno ba. Pixka bat aldea murrizteko aukera ordiziak, ea ba. Bintzat. Aldea murrizteko aukera duen. Pixka bat. Epa, hortxe ondo biatuta. Nahiko nasita bil horriziko taldea, Bai, baina bai. ataken pixka lasaitu erraukie baloia mugitu eta aukera biko dituzte. Bueno, hortxe aukera izango du orain. Epa. Intensia, ja, defentsa guain Eibarreko taldea eta zailtasunak horriz izartzeko estatikon. Hortxe aukera izango du agian, ea, botatzeko. Eta Epa, falta. Falta eta bi binitu bai. Bastante bultzara haundi eman dio, eta horregatio 2 minutu kanpokoa. Guain, horrizi bat gehiaukin, Hori hueko da. gehiago dara, eta aprobetxatza lortzen duen, hueko gehiago. Ea, bintzat bi goleko errentatxo bat edo. Hortxe, erasoan orain Ordizia. Ondo utzi diote. Oso ondo defentsa behiz Eibar. Eta falta. Bain askoz importante baloia muitzea, ze bat gutxi gokin. Hori da. Ondo muintzen baloie lekue da, hori ikusi deu. Baino porteran geldiketa oso ona, eta pena bat. Bai, orain Eibar lasai pasiboaren bila joango da bien. Berriro ere seirekin jartzeko. Presari gabe. Kanpoko taldea. 13-22. Bederatzi bera. Eta Eibarreko dago ataken aldaketak egon die, zentrala eta lateral aldatu due. Hortxe, mundu itzen baloia orain. Hortxe, baloia Azkar. mugitzen. Falta. Oso ondo biziko defentsa hor. Hor beste falta bat izango da. Falta behize. Azkar atera. Hortxe. Ia baloia galdu du. Pasibo, Eibarreko taldea orain. Azkar bota beharra dute. Ondo utxita. Oso ondo atakatuta, baina eta bezer gehiago falta. Eta listo, pasibon jarraitze be. Sake tiroa eukiziko dugu Laister.
Bueno, hortxe botako du, seguraski. Tiro kaskarra, Ondo kontratak tapatuta. egiteko aukera Ordizi. Hortxe dauka aukera, eta hola. Eta oso ona, bai, oso ona. Ematen do Eibarrek aldaketa hauekin bere jokalari importantenak kendu ditula, igual baita markadoreko aldea ikusita. Bai. Eta nahiko ekipo gazta sartu dola ematen do. Eta igual guain Ordizik aukera gehiago euki daizke. Aldea murrizteko hori da. Markadoren gehiago gerturatzen dira eta partido bukaera politxo bat ikustea lortzen du. Ja, orain 8an da aldea. Eta esan bezala Eibarrek aldaketak egin ditu, badirudi jokalari garrantzitsuenei atxeden pixka bat emateko autu egin duela, ikusi behar orain, baloia mugitzen kanpoko taldea, hortxe. Pivotea biatu behar du ez, oso handi daukie. Oso ondo lapurtuta orain. Oso ondo lapurtuta baloie. Guain ez egon kontratakeko aukeraik. Baino beste aukera bat Ordizintzako. Ja, aprobetxatzeri baduten, kontuz orain baloia galdu gabe. Asko jotzen da bost bata. Aldaketa Aldaketa hori da, erasorako aldaketa. Aukera Ordiziak orain, aldea zazpira ekartzeko. Ea ba. Hortxe doa, erasoaren bila. Oso ondo moituta baloia. Jaurti eta Geldiketa bikaina. oso ona portera dena, Orain. bai. Marra zapaldu. Tiro nahiko zaie, bastante eskorautatzen angulo oso gutxikin eta bueno, portera parada oso politxein dugu esan. Bai, sekulako geldiketa. Eibarrek portera aldatu du, baino maila mantendu du portera berri honek. Eta nahiko ondo ibili ebik Orrizikoare bai. Eibar ataken behize. Ondo geldituta orain. Orrizin geldiketa. Ez egon kontrataken aukera behize. Eta estatikon atakalko Ordizu gain. Eibarri askoz gehiago izan kostatzen, 3 edo 4 ataka dijo sartu gabe eta hola jarraitzen Ordizik defentsan nivel politia da ematen eta argoin ataken beste puntua gehiago ematen duen eta golak lortzen jo. Diferentzia txikitzeko. Orain zazpira jartzeko aukera orain Ordiziak. Baloiarik galtzen ez badute. Pasibo Ordiziko taldea. Eta hortxe, denbora bukatzea. Eibarroko taldea ja ez ditu kontratak bideratzen. Zesan non bezala ritmoa jeitsi du, atake estatikoa nahi du landu. Lasai orain, Eibarko taldea lasaiago. Ez dute presarik. 8ko aldea. Hortxe bilatuko dute. Horreia mugitzen hasi dira Eibartarrek, hortxe kanpotik gatik eta ez falta izango da. No, defentsa hor erdin. Baloia berriro beste aukera bat Eibarrentzat, kanpotik hortik eta ondo defendituta, baina falta izango da. Oso ondo, Orriziko defentsa azkeneko lau bost ataketan. Zailtasun asko Eibar sartzeko. Egia bai behaien jokalari hoena ja bankion darela, baina bueno. Pasibon sartzen die behize, asko ari luzatzen atakek, eta tiro oso kaskarra. Ba, bueno. Beste aukera bat Ordiziaren pixka bat aldea murrizteko, Utxartea orain. Utxartea Orditzeko alde. Ataken Eibarrek 5-1 horrekin nahiko minai deiten, asko izaieko zaten azkeneko atako bek egia esan. Guain hortio, horre soluzio bat emateko problema horri, ze pauta emate ditun entrenadorek eta goin ikusiko du. Horren ataketan. Eibar esan bezala, atxeden emateko autua egin du bere jokalari garrantzitsuenei eta Ordiziak aprobetxatu beharra du, tartea murrizteko. 14 eta 22, 8ko aldea markagailuan. Eta horren aprobetxatu beharra du Ordiziak pixka bat, presio pixka bat sartzeko, akaso. Hortxe ikusten ditu, bata beste animatzen. Itxura behintzat aurrekoan, baina hobea ematen ari dira. Itxura oso ona ari ematen, azkenen... Talde zaila baten kontra. Ligako nik uste talde zaiena dela, Eibarreko taldea, eta nahiko itxura
eman due, lehenengo zatiko 20 minututan denbora guztien aurretu Bai, oso, jundien markagailun. Eta gero, bueno, esan duguna, baloi pare batzu galdu, eta Eibar marka horian junda. Baina partidu osoa borrukatzen, eta ez du aurpegi galdu. Aukera orain Ordiziarentzat, eta kontuz baloia galdu du. Eta Iepa kanpora. Eta Eibarrentzako baloie. Eibarrentzako eman du. Eibarrentzako eman du baloia. Bai, baino falta pitatu goleno. Ikusten du bezala falta pitatu. Eibar lasai presarik gabe orain. Bai, hala da. Ez daukat inungo presarik. Jokaldia amaitzeko. Eta urratsak, Bai, urratsak. Ordiziarentzako aukera berriro ere. Ordizia ataken guain. Zazpira jartzeko. Hortxe, aukera politia izan diteke, kontuz, baloia galdu gabe. Hortxe doa, eta ondo. Eta oso na, gol oso polite. Zazpi. Ikusea, estremoa desdobla guindala, doble pivote sartu dara, eta hor dio bizkarra rapau dio defentsai, ordiziko jokalarik, eta hor dio gol oso polite etorri da. Zazpira. Eta Eibarrek orain aukera izango du. Beste bat sartzeko. Hortxe, baloia mugitzen orain. Eta berriro ere, Ordiziarentzat. Seira jartzeko aukera orain. Kontratakea, Ordizi. Azkar atera du, hortxe aukera, ez du asmatu. Eta? Oso parada orain do porterak, eta gero Ordiziko jokalaren aurka txoko da. Baina, bueno, hori ez da ez ere. Mine hartzeko aukera ukidu Ordiziko, baina, ikusten danez igual jarraitzen do. Eta, guain defentsa tokatzen da. Apena izan da, ora, Seira jartzeko aukera zuen. Orain beste aukera bat izango du Eibarrek. Atake guztitan Eibarreko estremoa desdoblatzen da. Oain Ordizi geldiketa, beste kontratakea botatzeko aukera, oso luzea pasea. Eta Eibarrek lapurtu goain. Ara? Baino, Marra zapaldu du? bai, pasos, urratsak eta baloio behize horri zintzako. Ara, bueno. Aukera behize 6 goleta Hori da. jartzeko. Berriro ere Seira jartzeko aukera. 6 minuturen faltan. Hortxe, Ordiziarentzako aukera, baina aldo egin du. Tase hona za, baino pivotek ez harrapatu baloie. Hor, pivotekin jolazta oso zaila da, azkenen baloia oso gutxi moituta. Pase batekin bakarrik oso zaila da. Orduan hoi argi ikusi da eta kontuan ez. Hemen horrela palela buelta emate joen eta pivotekin jolazteko aukerak asko erreztuko dira. Vamos, eta 22 zazpi bera, Eibarrek aukera, eta berriro ere. Ez da izetan ari diren, baina. Ordiziarentzako Seira jartzeko aukera orain berriz. Oraingoan aprobetxatzen duten. Falta. Izan Eibarri azkeneko atakauek asko aizaizkio kostatzen. Baina, bueno, Ordizik ez da jakin aprobetxatzen ez dara eta ordu markagoreko distantzi ez da txikitu. Zazpiko aldea oraindik hor markagailuan. Eta berriro galdu baloia. Orain aukera Eibarrentzat. Hortxe doa bakarrik, eta bai. Eta gola. Azkeneko atakauetan ikusten da bi ekipon aldetik baloi asko dira galtzen, eta ritmo, baloian galtzeko ritmoi jeitxin barra da, bestela gol asko ditugu ikusiko, eta Eibarrentzako azkenen agona da. Ordizik ez bali maio gola sartzen, distantzia marka horreko oso zebitzeo, eta ez da Ordizik ez da kartura behar. Ikusten da beste perdida bat eukibera Ordizik eta... Nik uste azkenen 4 minutu elitzen dira bakarri partiu bukatzeko, nekea nabari da, eta azkenen buru ez daukezu hain fresko. Eta horregatik beste baloi galtzen bai Ordizi eta bai Eibar. 4 minutu faltako dira Laizzer partida amaitzeko. Oso hor defentsan Ordizi. Eibarrentzako aukera. Azkeneko defentsak aldea mantentzeko, ondo portera bain. Tiro nahiko horreza, baino gelditu imarri baita horiek. Ordiziak aukera orain. Falta izan da orain. Falta ataken oso pixkat. Bai, xetarraroa. Pixkat arraroa, bai, Eibarreko jokalaria itxoiten. Eta Ordiziko kezio ikusi.
eta beste atake bat, Eibarrentzako. Bederatzira jartzeko aukera berriro ere. Partida osoan. Hor aukera auki Ordizik, lapurtzeko. Hortxe aukera. Eta oso ondo portera, baino retxazea Ordizintzako, Eibarrentzako eta kanpoa baitzen. Zortzian da aldea. Partidako alderik handiena bederatzikoa izan da. Eta orain zortzian dago. 3 minutu inguru partida amaitzeko. Hortxe Ordiziak aukera orain. Hoi da. Baina guain dala minutu gari gorrek esan duen bezala azkenen pasoiek pibotei baloie muitu gabe oso zai die. Ze azkenen jokalari, defensora hor dago, eta azkenen oso zai izaten die. Bederatzira jartzeko aukera Eibarrentzat. 3 minutu. Segituan amaituko dau, beste bat. Tiro oso ona horri barreko jokalarie. Bederatzira. Hortxe, errepikapenean ikusten dugu. Ederki, botea atezainaren aurrean. Eta barrura. Ordizia beste bat sartzeko aukera duen orain. Falta. Saiatu arrauki baloie mugitzen. Hori da. Baloie mugitzen dutenen zulok eukitze dituzte atzen sartzeko. Oso ondo guain baloie mugitzen. Baina behize pivotekin. Ondo bereskuratuta. Hoi da, oso ondo, bai. Ondo vuelta manda, hortxe hortiko du, ona. Oso ona, bai. Giro apoio, zazkintotatik oso ona, oso zaie porterantzako. 16:24. Eibar baloia mugitzen orain. Azken minutuetan sartuta daude, minutu eta erdi geratzen da, partida amaitzeko. Inungo presai gabe. Hori da, presari gabe. Hortxe aukera orain, eta kanpora. Eta aukera orain, kontra erasorako. Kontratakea, ondo, pase bikaina, hortxe, alde egin dio. Botea eman Ordiziko jokalarie, defensora botea ikutzea junda, eta horregatik baloie galdugo. Minutu bat geratuko da. Eibarrek edo Ordizia beste bat sartzeko aukera izango du. Ikusi beharko asmatzen duten. Eta bestela horrela amaituko da. Hortxe, azkeneko minutuan sartuta, Eibarrentzako aukera. Ondo defentsan, bereskuratu, kontraerasora. Kontratakea. Aterako da. Baloie hartu. Asmatzen duen. Oso ondo. Eibarreko portera. Oso ondo. Atezaina bikain. Nahiko zaiezan tiroa, ze kanpotik junda. Baina alare merito porterantzako. Geldiketa oso ona. Hortxe, segundu gutxi falta dira. Beste aukera bat, Eibarrentzat, aldea zabaltzeko. Hoi da, baloia rekupera. Ordizi kontraraso. Gol batekin amaitzeko aukera duten. Ia galditu du. Bai, ikutu du, baina barrua junda. Hortxe, errepikapena. Hoi da, eta partiu bukatzeko era ona Ordizi, kontratak sartuta, azkenen marka hori. Urruntze honen denbora guztien, baina azken ondo dau, sentsazio honakin bukatzea partidue. Gero azten zeharra, gauza batzuk lantzeko, baina nahi ondo bukaude partidue. Aipatzekoan ere ustez partide 50 minutu oso igualatu izan diela, kenduta lehenengo zatik azkeneko 10 minutu hor hartu dela Eibarreko distantzia, eta azkenen hor mantendu induela bigarren zati guztin, hor ikusten da distantzie hor sartu dut, bestela oso igualatu izan da. Egia esan bigarren zatian ere alde hori ezpalego, lehenengo zatiko azkeneko minutuko alde hori ezpalego nahiko parekatxo izan da. Azkenen egia da baita ere ritmo asko jeitsi dala. Baita ere. Eta Eibarrek partidu kontrolatuta ikuko bigarren zatin. Eibarrek ere bukaeran jokalari ezoikoenak agian atera ditu kantxara. Baina, itxura ona eman dute, gaurko partidan, eta horrek hurrengorako balioko du. Amaitu zaigu partida hemen. Hortxe bat besteari esko emanez. Eibar zoriontza bakarrik gelditzen zaigu. Bai. Oso partido txukun ditu da. Leiko kontrolatu dugu eta ematen donez liga irabazteko favoritokotako batala, ez? Partido guztik irabazitu, nahiko erreiz gainea, eta partido, aukari oso gor bat eukio Ordizik eta zoriontza ez. Hori da. Ordiziak
hau laugarren azken uste dut, laugarren partida, lautik lau galdu ditu, baina bueno, itxura bentsatu oso ona izan da. Eta Eibarrek berriz, 5-tik-5 irabazi ditu. Bizitik esan barra dauke, azkenen lehenengo urtea dana batean jolastutenak, talde oso gaztea dauki, eta bueno, pixkanaka hobetzen ari lan egiten, eta azken nik uste kontu daukita lehenengo urtea dela, eta talde oso gaztea dela, baina nik uste ez duela inbeste markabia behiratzen. Bai. Gauza kontu ditea, giro hona altea taldeen, eta nik uste hori oso importantea dela, bai, eta gaintzako. Ederki, bueno, amaitu zaigu partida. Garaipena Eibarrentzako izan da. 5-tik-5 esan bezala lehenengo sailkapenean. Eta Ordiziarentzako laugarren porrota izan da. Baina itxura ona eman dute. Igor eta Niko, mila esker hemen izateagatik. Eskerrik asko zuei etortzagatik baita ere, partidu botatzeko. Eta ikusentzuloi ere mila esker, hortxe izateagatik, partida ikusten. Eta horrengo astean itzuliko gara, gauz gehiagorekin. Ondo izan eta gero arte, aio. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak.
gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera gara matzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.